Aspaldiko? Zertzabiltza? Jesus neska, ze zarata da hori. Aneren despedidan nago. Egia, gaur zen eukaten ospakizuna. Zer moduz? Oso ondo, etzatoz ala? Ezin dut, esan nion aneri. Jende asko zaudete? Kuadrilako ia guztiak. Ikusi behar duzu Jon, kamiseta zurigorria darama eta uoli ematen du. Xelebrea da gero. Bai, benetan. Eta ane ere postik egongo da, ezta? Ane, oso. Oraintxeari da bere opariak zabaltzen. Eta besteak, zer moduz? Ander tripetatik makal. Oraintxe dator komunetik berriro. Ez dakit zenbat buelta egin dituen dagoeneko. Eli ere hor dabil, bere soineko gorria darama. Antxon, beti bezala, janta-jandabil. Bueno, laneko kontu bat kontsultatzeko deitu dizut. Baina agian, hobe izango da beste une batean deitzea. Bai, hobeto bai. Egongo gara, gorantziak danei. Ondo da, zure partez.